Ze 16 urte ditunetik banekin irakasle izan nahi nula. 16 urtetik hemen izartxon eta umeak ezitzen, ez, hainbat arlotan. Eta argi neukan hori zela nahi nuena. Gehien bat asko gustatzen zitzaidalako aurrekin egotea eta aurrei gauzak irakastea eta beraiekin disfrutatzea. Urteak pasala konturatu nintzen umeekin eta egotea pila gustatzen zitzaidala, umeetaz ere ikastea asko gustatzen zaidala eta eskola batean murgilduta egotea eta beraiekin konpartitzea, ikastea, bidelagun izatea, hori zela nire bizitza, ez? Hor, laugarren DBH gogoratzen naiz, izaten dira une klabe batzuk, gaina niretzako pertsonalki bereziki importantea izan zen urte hori, eta ondoan eduki nuen irakasle bat, garai hortan nire tutorea zena, gainera gaur gaurkoz nire lankidea da, eta niretzako hori da, opari handi bat. Eta garbi neukan irakasle izan nahi da. Orduan gero izialdean hasi nintzen, udalekutan, Izaban, eta gero hori, kimika ikasi nuen eta beti izan dut oso garbi. Eta gaur egun ere bai, nire tokia munduan dela hezkuntzaren bitartez saiatzea mundu hobeago bat egiten. Baina nik uste hezkuntzara bideratu naizela, edo bukatu dudala hezkuntzan, pixka bat horregatik, irakasle horrek nirekin egin zuen hori besteekin egiteko, baina ni ez hitzailea naiz, eta hori oso argi daukat. Eskola bat ez da bere instalakuntzak, materialak, teknologia ala metodologia. Eskola harremana da, pertsonen arteko elkargunea. Oraindik hurbilagotik ezagutu nahi bagaituzu, deitu gaitzazu. Idatzi eta zatoz gu ezagutzera.